Hondakin batzuekin, uren saneamendu sareak ezin du behar bezala lan egin. Paper zapi bustiak dira hondakin hoietako batzuk. Paper zapi bustiak ez dira komunera bota behar, naiz eta hori egiteko adierazi ontzi edo zorroetan. Ekonomiarako eta ingurumenerako ezin konta hala arazo sortzen dute. Urtean, gutako bakoitzak 15 kilogramo paper zapi busti kontsumitzen ditu. Paper zapi bustiak, barnean hartuta biodegradagarriak, ez dira desegiten araztegira egiten duten bidaiak irauten duen denboran. Komunera botatzen baditugu, beren zuntzak edatu egiten dira eta buxadurak eragiten dituzte saneamendu sarean. Buxadurek eragin dezakete tratatu gabeko ur fekale gainezka egitea. Eta hori, arriskutsua da osasunerako eta ingurumenerako. Eta arazo horiek guztiak, Europan urtean 500 milioi eurotik gorako gainkostua izatea eragiten dute. Gainera, paper zapi bustiek, zuntz sintetikoak eta uretako ekosistemak kutsatzen dituzten substantziak dituzte. Nola konpon dezakegu? Bainugelan paperontzia jartzea ideia ona izan daiteke. Buxadurak eta arazoak ekidingo dituzu hondakin urak tratatzean. Hondakinak hobeki kudeatzen lagunduko duzu, uretako ekosistemak babestuko dituzu eta natura baliabideak baliatzea erraztuko duzu. Eta diru asko aurrezten lagunduko duzu. Hau guztia entzun eta gero, paper zapi bat botatzera zoazen bakoitzean, gogoan izan ezazu komuna ez dela tokia proposa, eta paperontzira bota behar dela. Hartara, ahalegin txikia eginez, asko egingo dugu ingurumenaren alde.